Claro, mis aventuras. Pues también. Grabatzen dago. Ongi etorriak, 17. Plazatik gaztetxera eder honetara. Eskerrik asko beste behin hor egotearren. Eskerrik asko topatu nio baita ere aukera izugarria ematearren, zeren guk oso pozik hartzen dugu. Guretzako ez da marroi, guretzako da altxor bat. Eta eskerrik asko beste behin. Guan konfiantza bo egitearren. Gaur Elgoi Barrera etorri gara. Elgoi Barruko gaztetxean izango delako lehen finalerdia. Urrengo astean Eibarkoan eta apirilaren 27an okerrezan dago, bai, finala Deban izango da. Bueno, baina gaurkoan zentra gaitezen. Gaurko bertsolariak izango dira. Ari, eh? Alexander Idoeta. Ue. Lourdes Ondaro. Urko Arregi. Ane Beloki. Oier Etxebarria. Eta Irati Alcantarilla. Itzel. Ba. Bueno, ba, nire banoa saio bat gozatzera, eh? Gero arte. Zartuko dugu trago bat dena. Bizkar berotu eta gero ya. Zergatik gu, be? Merzitu zen ez iru aurkezle serion. Hon hartu beharrean ta orain zelio. Bertxotarako honen ez dugu balio. Ez dugu balio. Kaixo! Gure zain zegoen den hemen, ez? Norbaitzen zain bintza bai. Zer, deskantzuan, egun osoa ibili zara lanean? Ba, iritsi nizenetik, bai, bai, oin momentu txo bat. Ah, bueno, merezi du lanean ibiltzeak aurretik. Bai, gero gaua txukunta politxe urtetzeko, bai. Gero gainera, kanpotik anatorren jendeak, apresiatzia tipo gaztetxean goxo gondala. Zukalatzen ibili zara? Ni egon nahi soinuakin, eta gero maia montajian. Zukalatzen ibili beste batzuk. Bale, orduan, zure lana baloratuko dugu saioztean, ia dena ondo nintzun den. Hori da. Oindik anezin dugu jakin, aber, ondo urtzen den. Eta ze espektatiba saiorako? Ba, goak, goak, bai. Noren alde? A ber, ni naiz oso esagu, oso aditua. Ni dator gehiago disfrutatzera. Ez dokat inungo preferentziarik an. Bueno, ba, horrekin nahikoa. Perfecto. Oso, no? Eskerrik asko. Zueri. Ni arki. Zue zara bezaria, baino... Ez, baina Miguel Bosé eta ondo kantatzei txute. Bai? Bai, bai, bai. Edarto. Hori proa. Miguel Bosé. Bai, Miguel Bosé eren zein. Melankolia Camilo Sestona. Berdin. Vivir así es morir de amor. Por amor tengo el alma herida. Agudo. Y por amor no quiero más vidas que su vida. ¡Melancolía! Irati eta Ane amama eta biloba dia. Irati amama eta Ane biloba. Irati gaur esan dio Aneri, nekatuta dagoela eta ez daukala bizitzen segitzeko indarrik. Ane biloba ezin ulertuta dago amaman azalduna. Iruna bertzo Irati hasitza. Urte gehiegi pasatu dira, dagoeneko naiz zarra. Gerririk ezin mugitu eta galdua daukat indarra. Biloba maite entzun ezazu duzu ulertu beharra. Bizitza ez da hain gauza ona, hiltzea ez da hain txarra. Eriotza darabiltzuzuk, orain zure buru bueltan. Aizua mona zergatik zaude, gau eta egunpenetan. Berandu esnatu atxaldea pasa, gero jubilatuetan. Nik zure gisa bizi nahi nuke egunero opo.
hasia zara maite zeharra jozabil. Bizitza bizi behar dugula ala egiten dizutiz, eta bizitzen jarraituko nun zoriontsu izan bani. Une honetan zu ezabiltza amona umore alaiz, nonbait urteek egin dizute zure berrenerako gai, ta galdera bat nere buruan ere ibili izan det maiz, zuk oin bizitzen jarraitzeko ni motibo hon bat ezan nahi. Ba ez motibo hon bat ezara eta mesedez barkatu, gaur pentsat ez dut hemen bizitzen gehiago ere jarraitu. Nire bizitza erabaki dut gaur arte ez da pekatu, bizitza hontan jakin behar da noiz hasita noiz bukatu. Noiz hasi eta noiz bukatu behar alperrik hainbeste mezu, eriotzazuk nahi omen dezu eta zenbait kompromezu. Zarra zaudeta aspertuta bizitza hontan zaudezu, baina zeruan aspertzeko ere denbora izango dezu. Urko eta Lurdez Elgoibarko Gazte Asanbladako bikide dira. Lurdez Unibertsitateko ikaslia eta Urko lanbide heziketakoa. Gaur gaztetxean batu dira bisak hitzaldi baten, eta hitzaldian amaieran Lurdezek hitzarraroz betetako piloa galdera egin ditu. Urko berriz isilik egonda ezer ulertze ezabanan sentsazioakin. Amaiera horretan baina argixa junda eta argindarreko arazo hori konpondu nahi izan bisak lanian hasi dira. Gure gaztetxea da fabrika bat zarra, eta argi kontutan aspaldi palarra. Matxura hau daukat ni konpondu beharra, zuk zure hitzetan galdu baitezu indarra. Nahiko galduta nago, ni naiz inutila, DBH-tik bota ninduten mutila. Argia geratu da gaztetxean ia, ta zu oraindik zabiltz ekizaren bila. Baina hemen gabiltza gaur galduta batzuk, argia joan zaiguta ezin ibilizut. Argi bila denbora galdu ohi duzuzuk, eta nik argi gabe berdin ikusten dut. Ezer
kendu nahikoa, buruan daukazu zu korto zirkuitoa. Zu Alexander, Elgoi Barko gaztea zan badak ukide zara. Eta zu Irati, herriko denda txiki baten jabia. Elgoibarren oindala bitxi zabaldu daen Merkadonan kontrako taldean bilitatu zuen bixo. Gaur, supermerkatu horretako pasabideetan juntatu zuen. Iruna bertu, Alexander Rasitza. Batzar horietatik pasada bolada, hamar mila borroka eta asamblada. Merkadonara gatoz, ta diru alaga, lazai bizitza bera kontra esanada. Larai, lararai, lararai, kontra esanada. Lehen nire dendatxoan, hain modu alaian, guztia puskatu zen eldu zen garaian. Baina borrokak darrai gauzak jarri maian, onan ator etxaia ezagutu naian. Larai, lararai, lararai, ezagutu naian. Telebista zer dugu, gaitza ala tresna. Hori desagertzeko nere itxaropena, kalera irten eta ardezagun trena, iraultza egiteko hori da onena. Euskarak balda tokirik munduan. Nik ez dakit nahikoa oi hartzun baduan, baina asko okupatzen du nere buruan. Ta are, ta eta are gehiago mingain inguruan. Euskal Herria jada hasi da korrika. Lekukoa hartuta karrikaz karrika, bi urtez behin daukagun ohitura polita. Emeretzian denok egin dezagun klika, emeretzian denok egin dezagun klika. Kirolaria alda gaurko euskalduna, kirola izaten du askotan urruna, dena berba handia eta dena lurruna. Gustora egotea egin behar duguna, gustora egotea egin behar duguna. Borroka bukatuta guztiok korrika, furgoneta bateri aldela segika, korrika ibiltzea ez dugu polita. Gustora egoten naiz ni hori utzita, gustora egoten naiz ni hori utzita.
Nere gana urbilduta esan dezutita, joe hor daukazuna zegona polita, mezetara joateko badezu irrika, baina jantzirezuta zenolako pinta, asko zobe zeundek esotan ajantzita. Asko zobe zeundek esotan ajantzita. Nik hola etortzeko nuen esperantza, Elizan egiteko kanta eta dantza, eta monak ondotik ordea zalantza, gonarekin noani bilintzi balantza, honek ere zaldu sotanaren antza, honek ere zaldu sotanaren antza. Lurde Salagak esan dio aurreko zapatua duergan zabala heroinia eskaini zuela. Zure bizitza azkar, nahi duzu ondatu, alaxe esan duzu zenuen probatu, ba mesedez bialdiz etzaitez saiatu, eta duzun jarrera behingoan aldatu, zure amaren akatsak ez errepikatu. Beti zabiz kontuak puzten eta puzten, neure kabuz egiten ez didazu uzten, diozu nola denak engainau gaituzten, badakit hori ona, badakit dela oso adia zapuzten, baina gora baino ez ditut nik ikusten. Nik hasieran droga nuen maitatzen, baina lendraia behintzat hasi nintzen hartzen, geroztik ornen bilen ni holtzan dantzatzen, gauza askotaz ere naiz akordatzen, errez sartu zen dena zainda ateratzen. Naiz dena ezin dudan hemendik kalkula, bestela sentitzen naiz alako ahula, hartu eta aingoian enago sekula, hau da txikitan sartu didazun formula, erorita altxatzen ikasten dugula. Baina ez zaitez erori alaba kutxuna, zurekiko baitaukat nire maitasuna, zertarako puskatu zure osasuna, gaztetxetan aldarri gora askatasuna, etzazula hartuzuk etxaiak nahi duna. Horren atzean daude hainbeste polizi, gugan sortzen dituzte 10.000 krisi, nik ohe hori
emozio bidia. Alexander Poza eta Oier Tristura. Gaur astelena. Zeinen tristeak diren astelen guztiak. Zeinen tristeak diren astelen guztiak. Umea alaitzea nire helburua, oso nazturik dauka zurekin burua. Eskolara joan behar gauza segurua, ta klasekideekin ene segudua. Lasai bostegun barru da azte burua. Lasai bostegun barru da azte burua. Gure herria eraiki behar dugu denok harriz harri. Giza eskubideen alde beraz hemen amaika aldarri. Baina gerora gure etxean aztu egiten dugu sarri. Zoragarriak zarete baina berogailu on bat jarri. Ona gaioa! Itzela, itzela benetan. Espaldi guztiak delako saioa. Ona, Gai hartzaileak ere belan afin. Bai. Oso, txikian egin dutena. Txak, bai. Itzela, joa, eta niri benetan bakarkako hori. Benetan, unkitu naiz, unkitu naiz. Niri afariare gustatu zaite? Ba, oso nahi. Ah, ondo afari. Mimo zegin eta. Bola gustero. Bai, ondo da, ondo. Bueno, ba... Zer? Gero zagitxe esateko, ez? Bai, bai, joan barra dela. Bai. Aia? Ba, hartu mikroa eta bazen. Bai. Beti armo bat izan dira, bai. Ja, da, ¡Ondo! ¿Saioa? Kistona. Es que, kontatu bat helenago, ez dakit egia den, baina gai jartzaile berez, zu zinela gai jartzaile. Eta ze pasa da? Gai jartzailean kontratuan arazotxo batzuk egon dira eta aldatu behar izan dugu azkenengo momentuan. Eta triste horregatik? Ni ez, beraiek, ba nik bezalako alka. Guai, guai, zan nik eukidut esperantza bat, zu zinela gai jartzaile eta guau. Eta kriston bajoia gero, golpean. Eta zuek ondo, saioa? Gure ikustera torre gera, baina... Orduan alperrik. Ta, baina saioa ona edo... Ona, baina berakin hobia. Baina kalkuluak itxen ikusi dira zue, hor, kriston ondo. Baina hau zain zuen irati. Eta bertxotan zuek ez duzu egiten bat ere, zero? Keba, keba, ukez. Saiatu ere ez? Ez kizte gortarako balio. Nik jartzen bat dizuet puntu bat, baten batek erantzungo luke, bintzat saiatu. Dale, ba. Zeinek, zeinek. Vale, Maialen, bai, Maialen, jazta, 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 jendeak erabaki du. Erantzuten saiatu bakarrik. Ez. Maialen, venga. Maialen, en directo da, ez zin da moztu. Iruen artean puntu bat, zelan da hori. Zer silabak moztuta. Taldelana. Itz bana, edo. Bale, bale. Nik harriko puntu bat eta aldu zuen bezala erantzun, bale? Plazatik gaztetxera ze saio polita. Gabon, kuadrilla. Zeran, aber, urrildu etorrena. Zeran saioa? Ba, ez dakit, Josean, ni bintzat atzian... Gustora egon naizenik ez da esango, zen iz gustora egon, baina... Bueno, Marta ipatu duzu bertan behintzat gustora bintzara. Bai, hori da. Osea, betiko terrenotan. Zutakitz. Ni gustora. Ola, narik eta den baken dute, ba, dezente, osea... Ba, saioa ondo, ez? Bai, orokorrin ondo. Ta, hane, bueno, zu finalista, ez da? Zorionak. Ta, ze sentzazio, finalen zer. Bueno, semifinalen zer. Nahiko gustora, hori, puntu erantzuna lehenengoa de, ez eskaz,
Eta gero beste bertxo batzutan puntu batzuk ez ezki gehiagik guztau, baina, bueno, nahiko gustora, orokorre nahiko gustora. Espero gabe, gila esan, espero gabe, baina gustora hartuko du finala. Oso ondo, behintzat finalera joango gara ikustera denok ez. Hola, hola, Irati, zorionak. Eskerrik asko. Gustora, saioarekin. Orokorrean bai, hola, ariketa batzuetan igual justu xabar, baina orokorrean ondo, gustora. Zemat urte dituzu? Azazpi. Justu xabar. Zorionak benetan, kriston saioa. Alde ere, esan behar ditut, amama baten papeletik horren pesimista eta horren grabe jotzeak ni beldur pixkat eman didala, eh? Barkatu gazu, baina izkien ez zoroitzen zesan deten, osea ez zoroitzen ofizioa. Izkat, amama papeletik eta igual buru azbestetan nire bizitza nazka badata. Nik ez berut jubilatzen egin zenean, urte asko barru baino zu baino lehenago, espero. Urte honak izango direla, ez? Edo zer? Metafora, zian, eta hola, umorea. Umorea zan. Zorio nabenetan. Zaino ditzela. Zer moduz? Gabon, ongi. Dena puntu ekin jango da. Ondo, bai. Saiatuko nahi zala izan dedin. Saioa ondo, saioa ondo. Bai, bai, ongi, ongi. Gustura. Gustura. Bertxo eta zi asko hitz egin dugu. Zer iruditzen gaurko saria? Bikaina, liburua enuen ezagutzen da lagun batek errandi ditzela justu heroinari buruzkoa eta interesgarria eruditu zait, batez ere baten batek iratik justu 17 urte ditu heroinaren gaia tokatu zaio eta bueno, pixka galduta ikusi dut heroina zerrote zen, zer ezote zen. Igual pentsatu dela Supermanen emaztea edo heroina. Horik pentsatu duk, segura aski, ark ez diat uste, ze botako zuen, pentsatu ezkero. Bigarrenen saria eta, bueno, hirugarrenena besten saria, hau ezkerren dukazuna ona? Bikaina, nahi ala iruditzen zait, dintzaten txala goxuak egiteko, ez da, eta nahiz, konturatu asko azak ere badu, aza ez. Igual, aza bat, bara aski, ez? Ikze dan duk. Saioak mozortu no. Bai. Zerrik asko. Zuei ere, bai. Animo. Eta gaurko txapeldun handiarekin zurionako jar. Zerrik asko. Gustora? Bai, gustora. Zatio, haitzeko mogo zatio izin dela, eta nik neuken jaten egine, bueno, hor non bai gau, nez? Eta ze esperantza finalerako, iazko finalan ere egon zinen, ez? Ha? Ze moduz? Ondo, iesku ondo. Iesku baina jute maldi ma horretengo ere. Eta hoxe, deban izingo gala eta ara ere gobein jongo beha, beste plaza bat, eta oso guztu. Gaurko arekin konforme? Konforme bai, konforme. Ze asmoa gaur, ja olako subidoiarekin parranda egiteko asmoa edo? Ez gu beste parranda egiten. Inoiz ez? Ez gu liburu letzea atxea bain. Eta pitxarroko izango izio jaiki, mendira guteko. Iazko finalean ere zenuen parranda hori gota? Finalian ez, finalen ez, gu finalea sano asko junginen. Final ostean? Final ostean, ez. Hanik esaten badut horik ez zurra dela, eta nik farranda ikusten dut dela. No, ba, zure hitzan erien kontra nola izitea hori, ez. Baina, bueno, aurtengo finala izko bezain ondo jute baldin, ba, igual jungo beha bitok, deban, ez? Buelta bat ematea. Etxo. Hoi da, eta. Zorionak. Ezkerri asko. Ta, gainera, Camilo Sestos aparte, badakizu ogi arena, haue, ogi biguña arena. Miguel Mosen? Pan bimbo. Lelement pan bimbo, pan bimbo. Corazón malherido. Así la diga. Seré tu amante, bandido, bandido. Corazón malherido. Seré tu amante, cautivo, cautivo. Seré un a siempre malo, enemigos. Por siempre yo seré el viento que va, navegaré por tu